Gizakiak askotan gure mentetikan bizitzea ohitu geunga, nolabait orainean egon berrin edo bizitzen nahi gan horrei arreta jarri berrin, ustez izan berluke nahi jarrita. Bai, ni guan hemenoz, zeuzkia, lani nahi dia ingurun, eta egon berrin persone dakan orain hoi bizitzen, murtsikatzen, mastikatzen, hortan murgildu egon berrin, askotan egoten ga, jope, zertik ez da motorra isiltzen edo, zertik jendia ez da beste nomate biltzen edo, zertik ez dakit. Beitu, ze detailea ikusteko, hau da nire orainak bizitzen duna, eta hau da benetan mentik islatu dezakena edo bizitu dezakena.